dira sartu zaku berean berotegi efektua eragiten duten gas guztiak. Bai? Gauza bada erregai fosiletatik, ikatz petroleotik sortzen den CO2ak, CO2 horrek ziklo bat dauka, eta 100 urte iraun dezake bere horretan CO2 bezala, eta hori da metatzen juten dena atmosferan, baina bestetik badago karbono biogenikoa, ez? Edo, hau da, metanoa kasu, metanoak beste biziziklo badauka, askoz ere azkarragoa, arinagoa, 10 urte irauten ditu metano bezala atmosferan, gero CO2 bilakatzen da, baina CO2 hori berriz ere landareak hartzen dute fotosintesi bidez eta berriz ere zikloan sartzen da. Oxido nitrosoak balio ditu 275 aldiz CO2 gehiago, ez? Beraz, oxido nitrosoa da gauza bat, aldan neurrian minimizatu beharko litzatekena eta horretarako ikerketa pila ari dire egiten. Erabakietan eta diru banaketan ekoizpena, produktibitateak dela oraindik sustatzen dena benetan. Eta horrek esan nahi du, mantenduko dela horrelako nekazaritza intensibo bat ikusten dena kutsatzailea dela, biodibertsitate galera ekartzen duen sistema bat dela, eta aldiz ikusten dugu, abeltzaintza ekstensiboak, produktibitate aldetik kaskarragoa dena, gutxio produzitzen duenak, dauzkala, eskaintzen dizkigula beste hainbat onura, paisaiaren mantenu bat, biodibertsitatearen mantenu edo emendioa. Askotan, kalitatea ez da adibidez kontutan hartzen, eta aldiz, guk badauzkagu datuak eta argitalpenak badaude demostratzen dutenak mendizabalean larratzen diren abelburuetatik sortzen diren esne eta gaztetatik benetan osasuntsuagoak diren gantzez egiteko produktuak direla. Behar duguna da neurri neurgarriak diren indikatzaileak ikusteko benetan eremu horretan nolabait definitu edo ezarri dan helburu hori egindako kudeaketa horrekin eta hartu den konpromezu horrekin betetzen ari den, ez? Eta pixka bat salto handiena alde horretatik izango litzateke eta nik uste dut horrek ekarriko lukela dudarik gabe beste nekazaritza eredu. Kontuatzen nahi geana da, bide zuzena dela ekoizletik kontsumitzailera eta jendeak gero, nire inguruan gero eta gehiago bilatzen du hori. Eta gero eta konsienteagoa da hori, merke erosten duen hori, dala, esan bezala, onartezina diren baldintzetan hasitako elikagai bat.